Bihar, Batzar Nagusitan onartuko dira 2021 baterako aurrekontuak. Bildu taldeak ezetz bozkatuko dugu 3 arrazoiengatik. Lehenik eta behin, 2021 bateko aurrekontu hauek ez di erantzuten COVID-19ak sortu dituen behar berriei. Ez di erantzuten behar sozialei eta ez da behar ekonomikoei ere. Zaintza duintzeko baliabide gutxi jartzen ditu. Zaintzaileen lanbaldintzak hobetzeko inbertsio eskasa egiten du. Eta behar gehien pasatzen ari diren herritarrentzako baliabideak ere gutxi jartzen ditu. Eta beste horren beste ekonomiaekin ere. Okerren pasatzen ari diren sektore ekonomikoei laguntzeko baliabide eskas jarri ditu. Bigarren arrazoia da, zuzenketa batzuk aurkeztu ditugula hauedanak kontutan hartuta, baino ez dute bakar bat ere onartu. Adostasunerako borondate politikorik ez da egon. Eta hirugarrena oso importantea. COVID-19arengatik bakarrik ez da bizitzen ari garen krisi hau. Bada ere, eraiki dugun sistema honengatik eta azkeneko urtetan egindako politikengatik. Hauek aldatzeko garaia da eta aurrekontu hauekin ez da norabide hori aldatzen. Horregatik, esan bezala, ezezkoa bozkatuko dugu eta pena bada aukera hau galdu izana.